Super warrior izatea, gustatu zait, superheroena bat izatea, baina egia da, Araiaren izaera lehenengo denboraldian, bai zeukala horrela gixajotasun bat edo, ezakit, polita orduan, asko disfrutatu nuen lehenengo denboraldia, egia esan da. Baina bueno, hirugarrena baita. Josu da maitakorragoa eta sentiberagua eta hori da gustatu izatena behatik. Nire pertsonaian aldaketa nagusia izan da, hasieratik bukaeraraino daukela nolabaiteko arku bat, hasten dalako motivazio ilunak eukitzen edo motivazio pixkat gaiztoak, eta azkenean laguntasunan harira barneko transformazio bat dauke eta konturatzen da bea berez ez dela gaiztoa, ez dela txarra, eta azkenen politia da bere ibilbide horretan laguntasuna eta hori adiskidetasun horregaitik ona bihurtzea. Mai hasieran apurtzu bat berekoiagoa zen pertsonaia bat zen, eta lagunak maite zituen eta lagunak babesten zituen, baina egia da hasieran igual zala apurtzu bat berekoiagoa eta diba handiago bat. Eske justu pertsonaia deskripzioan diba bezala deskribatzen dute mai. Orduan hasieran holakoa zen, baina gero sasoiak aurrera joan ahala ikusi egin dugu mai aldatu egin dela eta sakonagoa dela orain eta lagunengatik sentitzen duen maitasun hori ez handitu baizik eta azaleratu eginda apurtzu bat gehiago. Eta nire ustez mai pertsonaia jatorragoak egoitzen artean bihurtu eginda. Eta nik mai ikusten dudanean azkenengo sasoi honetan pentsatzen dut jatorragoa da eta gehiago maitatzen dut pertsonaia moduan, orduan hori. Eta gehien gustatu egin zaidan sasoia grabatzeko eharroa da azkenengo hau izan da, hirugarrena. Nire ustez aktoresa moduan interpretatzeko orduan sakontasun hori irabazti egin duen pertsonaia nire interpretatzeko modua bebai sakontasuna irabazi du. Eta disfrutatu egin dut gehiago grabatzen horregatik eta baita ere lagunengatik. Jada hirugarren sasoia denez, denbora gehiago izan dut nire lankideak ezagutzeko eta lankideak izatetik lagunak izatera pasatu egin dira. Orduan disfrutatzen dut gehiago lanera etortzen. Harritu nau, batez ere, horrela, talde giroa edo oso familiarra dela, eta egia da, banekiela lanean nebilela, baino sentitu dut hiru denboraldi hauetan, zala nire lagunekin egotea bezala, eta nire familiarekin egotea. Orduan hau harritu nau, beti pentsatu ez lan egitea dela zerbait profesionala dela, baina egia da nabaritu dela hori oso ez dakit gozotasun bat edo oso polita. Telesail honetan harritu diten zerbait izan da nolabait ez da diru askorekin iten den proiektu bat, eta asko harritzetik ikusteak hain errekurtso gutxikin indaiteken guztia, hain denbora gutxian indaiteken guztia, eta ze jende profesionalez inguratuta egon nahi zen, ze hori normalean geroz eta diru gehiagoki, orduan eta gauza potentego bat alda lortu, baina egia esan hain gauza gutxikin horrelako proiektu bat defendatzeak harritu nau egia esan. Gehien harritu doztena da, oin personaje barrixa dauzela, eta igual gurana sartu diala beste pertsona batzun mugura, eta etxeko jakostau gurekin lanikia, ez guri eurekin lanikia, así que posik egon gara dano batean lanian. Ikasi egin dut espontaneo izaten, zakit horri den esaten den, horrela esaten den euskeraz, espontaneoa. Espontaneo izaten, eta gidoian ipintzen duen
esaldi bera modu ezberdinetan esaten eta dinamikoa izaten azkenean behar bada esaldi bera edo estena bera aldi askotan errepikatzen dugu eta grabatzen dugu, orduan ez aspertzeko zu aktore moduan baita interpretazio anitzak eta ezberdinak emoteko gero telesaia era batean edo bestean mutatzeko ondo dago dinamismo hori mantentzea eta hori dinamikoa izaten ikasi dut. Nire pertsonaiak abesti bat izango balu, izango litzake Sympathy for the Devil, dala Rolling Stoneseko abesti bat, dalako nolabaiteko gaizkiarekiko simpatia aukitzea, eta bestaldetik abestiak daukelako oso base divertigarria, eta iritsi zait nire pertsonaian makarrismoak, ez dakit nolabaiteko energia berdina eragiten dit. Los Beatlesen abesti bat? Ez nabaritzen dut araia dela pixka bat horrela klasika, musikarekin. Eta agian, edo Pretty Woman edo lako abesti bat. Nik uste izango zala Golden, ontxe oso ezagunan kantua, Josu bizi da bere munduan, baina aldi berian dabil denbora dana bere positibismo hortatik eta, hasi que nik uste kantu hori izango zala. Maia abesti bat izango balu, izango zen Lady Marmalade edo, ez dakit, Lady Marmalade izango zen Christina Aguilera, Pink eta beste pare bat abeslariena. Hurrengo arte. Agur, eskerrik asko!